BBE banakako babes ekipamenduak. Koronavirusa dutenik aztertzen ari zaienei, izan dezaketenei eta egiaztatuei, honako banakako babes ekipamendu hauen bidez emango zaie asistentzia. Mantal iragazgaitza, arnas babesgailua, FFP2 aurpegi maskara zeregin guztietarako. Arnas babesgailua, FFP3 aurpegi maskara aerosolak eragin ditzaketen zereginetarako. Eskularru luzeak, begiak babestekoa. BBak jartzeko sekuentzia. BBeren elementu guztiak gelan sartu aurretik jarri behar dira. Babes elementuak honako hurrenkera honetan jarriko dira. Eskuetako higienea. Jantzi mantala. Jarri FFP2 edo FFP3 aurpegi maskara dagokionaren arabera. Behin maskara itxirik, moldatu sudurklipa. Ireki maskara, egin presioa aurrealdean eta elkartu muturrak. Kokotxa maskararen behealdean jarri. Tira beheko zintari buruaren gainetik eta jarri belarrien azpitik. Tira gaineko zintari buruaren gainetik eta jarri belarrien gainealdetik. Doitu bi eskuekin sudurklipa sudurrera. Doitu muturrak eta doitu maskara. Gelaren edo boxaren eremu kutsatuan sartu aurretik, egiaztatu maskara ondo egokiturik duzula. Jarri begiak babesteko betaurrekoak eta doitu zinta euskarria. Jarri, azkenik, eskularru luzeak, eskumuturra eta mantalaren mauka zati bat estaltzen dituela ziurtatuz. BBak kentzeko sekuentzia. BBak gela edo box barruan kenduko dira. Kontuan izan behar da, erabilitako BB elementuak hondakin biologikotzat hartuko direla, eta beraz, gelaren edo boxaren barruan kokatutako poltsan botako dira beti. Poltsa horiek ez dira gehiegi beteko. Babes elementuak honako hurrenkera honetan kenduko dira. Kendu eskularru parea. Kendu eskularruetako bat bere ertzetik helduta. Eskularruak kendutako eskuko atzamar bat sartu beste eskularruko eskumutur barruan, eta tira hortik kanpora. Bota eskularruak hondakin poltsara. Burutu eskuetako higienea. Kendu babes mantala, aerosolak sortzea saihestuz eta kendutakoan tolestuz. Barrualdea kanpora begira geratzen delarik. Bota hondakin poltsara. Burutu eskuetako higienea. Kendu begiak babesteko betaurrekoak, zintari buruaren atzealdetik tira eginez. Garbitu betaurrekoak material edo paper zapi desinfektagarriekin, fabrikatzailearen jarraibideen arabera, barrualdetik hasi eta kanpoaldera.
Burutu eskuetako higienea. Irten gelatik. Utzi betaurrekoak kanpoan, berriro erabiltzeko prest. Kendu aurpegi maskara, zinta elastikoetatik helduta eta aurrekaldea ukitu gabe. Burutu eskuetako higienea.